¿sabes? Bai, benetan! Beste zuzeneko bat. Musikari oso guaixekin aitzi. Bai, beste egun bat, bi untxi moduan produzitzen hemen. Ai, ama. Eta esango bastu barik, aitzi gaur gure egune da. Gure urte betetzi, baina podcastan egune da gaur. Hola, podcastan nazioarteko eguna da gaur. Nazioarteko podcastan egune da. Toma, bazen ekiten? Ez du asko motibatzen, Ez, egia esan. Bueno, gaurkoa, zuzeneko maingurua Malentxu. Musikari profesionalen topagunea, musika bulegoak antolatutako hontan, eta gure zuzenekoa hementxe. Bai, gaur eukiko plazera lau musikari zoragarri etorteko ona eta guaz debatitzeko musikian ingurun, eta esan bigu, ezauten ez gaitxunantzako, aitzi da malenga, benetan zaiz podcasta daukeu. Claro. Normalin musikari pilo bat ekarteuz, orduan eurek ezautzeko plazerra daukonez, gaur, derrigortu etorta. Bai, beste behin esango dugu guretzako sekulako privilegioa dela euskal artistekin kolaboratu alizatea, batetik guk haiei ikusgarritasuna ematen diegulako eta haiek ere guri gauza asko erakutsi aldizkigutelako. Eta beste behin, eta hain zuzen, egunotan hori da topagune honen helburua, eta horregatik, Malen, esango nuke besterik gabe esango dugula zein den zuzenekoaren lerroburua. Bai, ziguel, baton batek irakurriko ban makro eta mikro, eta esango gara, zer da hori? Ze podcasten bidabe, makro eta mikro. Igual hori da, bai. Hartuko gu musikian gaixe, eta aztertuko gu esparru danetan txikixenetik handixena. Zer da gaztetxitatik hasi eta derrepente estadixo bat beteti, edo zer da artista independente modun hasi eta alako baten diskografika bat askuti. Aztertuko gu txikitxik handire, baina gai honek badauke mamina itzi. Hori da, badauka mamia, eta beste adibide bat izan daiteke, adibidez, ze izan daitekeen, kontzertuak debalde ematetik, adibidez, sold out egin eta kontzertuagatik €1 kobratzera. Gero, esango dugu ere bai, mainguru hau ez da, gonbidatuen ardura ez da hemen katedra sentatzea, ez da inungo pedagogiarik egitea, besterik gabe haien iritziak emango dituzte, eta, gauza asko izango dituzte kontatzeko, batez ere interesgarria da, gonbidatu bakoitzaren profila desberdina dela, eta horren bila ere ibili gara, eta lortu dugu azkenean nahi genuena ekartzea, nahi genituenak ekartzea. Hori da, bai, profil desberdinetako musikarixek eukikeuz, eta aitzi beste barik, eskerrak emon, etorri zarien da noiz epilo bat jente ikustu damen. Hori da, bai. Eta nahi bozu, sartu eixezela, eta ziko aurkezten gonbidatu bat. Bale, txalo bero bat emango diegu haiei, lau gonbidatuei. Barrure! Hola, laukote! Kaixo. Bueno, Malentxo, Maren, Manes eta Ola Salvador ditugu hortxe. Pixkanaka, bai, ondo entzuten zait? Bale, oso ondo. Bale, ni hasiko naiz. Donostiko Amara auzotik. 15 urte daramatzan musikan murgiluta, 4 diska kaleratu ditu eta Euskal Herriko zein Espainiako artista desberdinekin kolaboratu du, besteak beste, Rosalén, Iban Ferreiro, Izaro eta Idoia Surmendi. Bere azken diska zainak eman izenekoa guztioi zainetatik sartu zitzaigun, ezen bat ere beharrezkoa hori esatea. Eta gaur zuzeneko podcast batean dagoen honetan ondo ezagutzen du funtzionamendua, ze Joko Ona podcasteko aurkezletako bat da, eta gu oso pozik gaude horregatik ere bai, hemen txauka gurekin, Ola Salvador, ongi etorri. Eskerrik asko, atxaldeon. Jarraitzuko aurkezpenekin, gai hartatik bere proiektu musikalari 2016an ekin zion, baina musikarekiko maitasuna betidanik izan du. Naturaltasuna eta pertsonalitatea transmititzen duela esan ohi diote, eta guk hori horrela dela ziurtatu dezakegu. Euskeraz, gazteleraz eta ingelesez abesten du, eta gezurra badirudi ere 11 urterekin kontzertuak eskaini izan ditu. Bere azken singela, Nunca me parece suficiente. Guri aski nahikoa eta zoragarri iruditzen zaigu, kasi nire tokaia da gainera, eta horregatik ongi etorri Maren! Aupa, Maren!
Bueno, eta Hernaniarrak unibertsitate garaian hartu zituen bateriaren 2 makilak lehenengoz eta geroztik talde bergararrarekin batera oholtza gainean ikusi dugu. 2017an hasi ziren Euskal Herriari punk rocka ematen, ekintzek dute hitza lehen diskatik, bide baten esanahia azken albumera. Euskal Herrian eta Espainian zehar ere ibili dira eta azken kontzertuetako bat Erroman eskaini dute. Ongi etorri ere, Manes Egañari, ongi etorri Manes. Eskerrik asko. Eta azkenik, Tolosatik dator bera, eta hau ere nire tokaioa dela esan daiteke. 2021an Mirua taldeak Gazteako maketa lehiaketa, Jesus, irabazita gero abestiak ateratzen hasi, eta ez dute bakerik izan. Pop klasiko elektronikoa, indie esperimentala, trikitisa, orain dela gutxi Maitan eta Matxinekin batera, beraien Miruenea unibertsoan sartzeko aukera eman ziguten. Eta zenbat gauza aurkitu ditugun bertan. Gaurko mai inguruan, salda badago ziur, ongi etorri, Malentxo Zeberio. Kaixo. Bueno, laukotez, gaudete ondo urduri. Gustora. Urduri Maren. Bai, neuk bai, da danak uste dut. Eske Maren, zu falta zaudun benetan zabiza etorteko bestean apasaudi. Claro, hau nire lehen galdize da, bai. Baina spoilerra jot lehen bibasueken, Ez denboraldi esan. hontan pasatoz. Joder, Bai, ja ez hor. Es que, o sea, Parkatu kariz. en fin. Laster gainera, Vale, ya, eman datu gehiago nahi baduzu, ez? Claro. Bueno, badakizuen musika zaritu garela, badakizuen mikro ala makro kontzeptu ezarituko garela. Nik lehenengo galderatxo bat daukat, musikari profesionalen topagunea den honetan. Zer uste duzue bihurtzen duela musikari bat profesionala edo? Noiz da musikaria profesionala edo zerk bihurtzen duala? Segun zerren arabera neurtzen dezun. Ikasketen arabera neurtuko bagenu, adibidez nire nintzake profesionala izango. Eta bueno, ogibidea den hortatik neurtuko bagenu, bai izango nintzateke. Eta, bueno, uste dut naizela azkenean, bai gizarte segurantzan eta bai nire bizitza laborala ikusten badezu, horre baude urte batzuk kotizatuta. Eta kasu hortan, hori, segun ze ikuspuntu daukazun, nire ustez kontzertuak ematen dituen pertsona batek profesionala behar luke izan, baina egia da ez dela guztiz horrela. Ganera pentsetan bastakite, lanbide bakarra musika dekon pertsona bat dela profesionala, ez da holan bez, guk entzuten dugu zen artista askok, bi lan dekiezelako eta musikia beste zozegaz nastuten dabelako bizirauteko. Orduan ez da zer izango zen profesionaliten dabena, kontzertuak emotie, grabatie, baina ez dakit zer dan amateur, zer dan profesional. Bitarte horretan ez dut bakotxak aukeratuten dabela zelan orkestu mundueri. Nik honaz lotuten eitzuet galdetu artista profesional, ez profesional, zuek hasi zinenin, zer zan zuentzako artista profesional edo zein helburuaz hasi zinen musikan, hortik bizitzi zan helburu bat, edo ez dakizelako ez da dixu beteti, edo ez dakin oraino heltzi, ez dakizema disko saltzi, zein zan hasirako helburu? Ez dakit, nire kasu meintzat, hasi nitan txiki-txikitatik, orduan ez neukan, bain ere ez nuke eukiko ideia oso garri bat profesionala ze konsideratzeten, baina txikitan are gutxigo. Eta beste gabe hasi nitan musika egiten, ingurun ikusten una oizalako, nire espresatzeko modua beti izan dalako hoi, eta gero bai junda, pixkanaka forma hartzen, geroz eta modu profesionalago baten, baina egia da, nik pentsatzen nuna zan profesionala izatea zela, hortik bakarri bizitzea, eta ikusten nahi naiz Euskal Herri meintzat, ia inor ez dala bizi bakarrik musikatik, orduan, ez dakit. Bai, nire kasun oso modu inkonstientean. Osea, ez nekan, ezan erabaki premeditatu bat musika munduan sartzea. Beti egon ez oso lotuta musikari, txikitatik instrumentua jotzen edo kontzertutara juten, eta bai da asko, hartu eman asko eukieten ambito bat. Baina bai, laguntasun batetik hasieran oso modu inkonstientean, sartu nintzen talde batean, eta gaur arte, azkenean, mareak eramandak hasi. De hecho, Manes, esango nuke ez dakit gure podcastean kontatu zenuen, ez zenekiela sikira bateria jotzen, ez? Bai, a ber, ni jotzen un beste instrumento bat, saxofoia jonun, ez dakit, 7 urte edo horrela. Baina brigadelo con saxofoia Eta como ez. que igual, ez? Osea, posible litzakeke, baina. Eta gero, karreran hasi, baino urte baldenago, hasi nintzen baterian txapurreatzen, lo justo, baino, ez nekin defenditzen kasi. Eta, hori, alexe botazianean, hasiko geha horren zego, esan, vale, hortxe. Eta holan sartu zinen brigadelokon?
Eta bada. nire galdera da, adibidez, musikan hasteko hautua pertsonala izateaz gain, bueno, musika gustatzen zait, instrumentu bat jotzen dut, zuen kasuan egon zen hautu, ba bueno, publikoari edo jendeari zerbait eskaini nahi diot. Ba, adibidez, aldarrikapen politiko bat, entretenimendua besterik gabe, ba, maitasun historio bat, dena delakoa, baina egon zen pentsamendu hori zuen buruetan? Nire kasuan ez, ni hasi nintzen kantak sortzen barne motivazio batetik eta inoiz ez pentsatuz bide bat egingo dut hemendik edo. Ni lehenengo hasi nintzen eskak egiten taldean, orduan lagun talde bat eta pixkate ondo pasatzeko zaletasun bat zan. Eta beste alde batetik sorkuntzara begira adibidez ez da izan kanpora begirako zerbait nire kasuan behintzat. Beti izan da barrura begira eta ez naiz sentitzen igual hain importantea bezala esateko eske jendeak entzun behar du ni esatera noan hau baizik izan dela nik ustutzeko behar izan deten zehoz eta gero bestea igual bigarren plano batean gehatu da. Osa iritsi dela ere eta horrekin oso pozik nago ez dut esango ez dutela kanpora biratzen baino ezin dela izan motivazio hori, eske jendeak maitasun kanta hau behar du. Honaz lotute ego handigia izango litzake. Badago jendea, bueno, badago. Eta bidi maitasun kantupe bai. Honaz lotute nahi notzuen galdetu, pentseo zuen musikari modun ardura bat daukezuela edo behintzet nahitxe zure kasun barrurekoen ardura bat daukezuela kanpora begire edo ez dakit ardura bat esatoten inda, jo, ba igual ez dakit. Ardura sozial bat edo... Ardura sozial bat letren bidez zozer erakusti, edo zuek eskaintzo zuena, ez dakit, ezitzai izeti, edo zozer Euskal Herri xebidabena izeti, ez dakit, ardura bat daukezue musikari modun? Ni hasi nintzenien, abestizek idazten oso txiki zen nintzen, eta orduan pentsetenean bakarrik nire buru ulertuteko modu bat zala, eta orduan hortik ateraten nebazan, gertatutako gauzen, gauzetatik soserrona, hori izaten eban beti, bestia eta ametik. Baina egize da, gai guzti horrek nastuterakoan, esperientzetatik sortutako abestizek izen da, gudanon bizi zen gertatute jakusen gauzek izan aldizela, eta jendiek hor, euren burua islatute ikusten deu, eta nik bai pentseta, ez ardura bat danik, baina niri bai gustatak atera biltzie, albaot nik deko dane plataforma edo entzulego hori, mezu garrantzitzuek zabalduteko hori bai ustote, ez dut uste abesti tontuek jazten dut, oso nik momentu batzu bai, baina gotezan, albaot hartu lan gai garrantzitsu bet eta horren inguruen dantzain, hori bada helburue, ondo irutute jat. Bai, nik uste musikan bitartez politika egiteko uste deuna baino modu gehiago daudela, ez? Eta zentzu hortan askotan eta bereziki Euskal Herrien eta radikalatik gentozen bidetik eta bazirudila kasi modu bakarra edo kasi obligazio ardura geneukala musikariok gure letran bitartez panfleto politiko bat botatzeko eta emate, badirudila edo mandula bintzat urte askotan hori dela igual modu bakarra politika egiteko musikaren bitartez, eta nik uste modu ezain esplizitotan ere egin daitekela, ez dut esaten ezin da nik inola, oso bat nator baita musika panfletarioakin, eta iruditzen zait beharrezkoa dela, baina iruditzen zaite bai, adibidez gure kasun ez deula hola planteatzen, baina aldi beren iten dituzun gauzak, hitz zituzunak, gaztetxe baten jo, X gauza apoiatu, dana dalako, egunerokotasunen hartu dituzun erabaki txikikin, bai aizteala nola bait ardura hoi erabiltzen eta mezu politiko bat zabaltzen nahi izan edo ez. Esatea nik ez de politikain nahi izan nahikoa eziteko politika. Manex, zuen kasun, gurera etorri zinen, inbenetan zabiza itxetu zen duen, zuek bai, itxosu ezela letra politiko hauek edo. Zuen kasun hori pentsau izen duen, nahi itxe izan olan? Bai, a ber, nik ustete bai, pixkat estiloarekin badat horrela. Azkenean, azte zenean musika estilo bat jotzen, estiloak badai daukate normalean, ez dakit nola esan, kodigo bat, edo azkenean kodigo batzutan mugitzen dira estilo guztiak ez, orduan guraren kasuan oso ohikoa izan da tradizionalmente egitea oso letra, esplizitua, politikoki ere oso markatuak, horregatik alde batetik eta gero beste aldetik, kezkak ere badauzkazulako zuk pertsona bezala, ez? Azkenean
gure mundu hontan bizi gea eta mundu hontan bizi gean mundua pues, gure prismatik eta hor ere pues, badauzkazu zure kezka politikoak nahi dituzunak ere plazaratu pues, gure kasuan modu hortara zure musikan. Eta hori, bai, pues ez dakit, gure podcasten uste nahiko hitz egin genula hortaz, rollo, bueno, hortarako daude modu desberdinetaz eta hori, eta hauden abanikoa handia dagona hor barruan, ezakit. Akordetana, esazen dule, hartzen din erabaki danak berez politiku dile, bai. Lentxok esan duena, bai. Bai. Osa, edozein, ez dela bakarrik esplizituki, berez edozein gauza, ja bagabizela alde bata edo bestera, edo, bueno, zo zerritzen bagabizela bintzat. Nik alderatxo bat daukat eta da, bueno, musikarien edo taldeen izaeraz. Osea, zer definitzen du artistaren edo taldearen izaera, adibidez, letren esan nahiak, entzuleekin daukan tratuak, lankiden arteko harremanak, estiloak, osea, badakit oso galdera orokorra dela, baina interesatu egiten zait. Ez dakit erantzun bat daukan sikiera, baina... Nik uste denak definitzeula. Bai, osea, orokorrean. Claro, osea, azken finen proiektu musikaloan ez da musika bakarrik. Da musika, da fotografia, da bideogintza, da moda, da estenografia, antzerkia, esket dena, osea, nire ustez, orduan azkenen alde bakoitzen hartzeituzun autu txiki guztiek ite dute zure izaera artista bezala, nik uste, zakit. Eta adibidez, gaztetxe batean bakarrik jotzeak artista definitzen du, osea, asko esan dezake bere inguruan, eta kontran estadioetan bakarrik jotzeak artista definitzen du, ze iritzi daukazu interesantia, horren inguruan. Sartzen maminen. Vale, horrek ez ezala min egin zuen musikariaren irudian, vale? Mesedez, osea... Iritzi xemoteko bestiak ezamen. Zaitan besterako iruditzen, ez? Osa, sin más. Ez, ni gainera uste, gure realidade askotan nerea konkretuki, nerea zitzen got gehien ezagutzeten hori darako, pixkat, bien arteko olako balantza batean mugitzen gehala, ez? Gure zurkito oso zabala dela eta azkenean altzaizula tokatu egun batean, egotea gauza instituzional batean eta oso zurruna dana, eta arratsalde hortan gaztetxe batera joan eta bertako jai batean kontzertu bat eman orduan. Osea, niri iruditzen zait ez dula zertan definitu zure izaera eta gainera osagarriak direla. Gero gongo da igual jendea radikalagoa gauza instituzionatara ez noa, bueno, pues, ados, agian ez dakit horrek definitu zaitzaken gehiago. Ez dakit, nik uste artista edo musikari izaera ja izatez badela nahiko zabala. Eta tokatzen zaigula zurkito oso desberdinetan egotea. Gero badaz bebai, beste elemento batzuk, adibidez, imaginau, ez dakitzuek sekulo pentsa zuen, baina hasiera baten pentsa zen duen, nik bakarrik Euskal Herriko musikari xena joti zen, edo Euskal Herri txikanpo irudikatzen nire buru, edo sekulo hori adibidez pentsa zuen, eta hor sartzen den elementuetako bat hizkuntzi bada imaginetana. Ez dakit nik inoz ez dut pentseu zer inguren eban edo zeintzuk zien nire, ez dakit, eko zuz buruen, ez dakit, baina berez, sortuterakoan eta asterakoan ni Gerniken hasi nintzen, Gernikeko urriko azken astelenien joten eta euskararen egunien joten, eta ez dut uste gure izaerak edo aldatuten da benik gauza handiz hau ekiten baguz, edo txiki hau ekiten baguz, eta horretan ibiltzen gara, oletzak izaten modun. Gu egun baten amen gauz, da bestien amen, eta horretan gabizelez ez dut uste bez guk aukeratuten dugunik, ez bauntxe bizeria, oso arrakastatxuena, ez da, bizeria akarrik joko. Estadioko handik ez ditugu bete, uste, ez? Ez, niño ez. Orduan hori. Daukat, ez dakit, galdetuko dut, bai. Artista independentea izatea posible da entzuna eta ezaguna izateko, ala, hemen Euskal Herrian ere diskografika baten beharra dago. Ze uste duzue, edo? Hombre, bidea erresten dizu, hori garbi dago. Osea, ezakit nik itzengo nire kasutik, igual. Azkenean, gure estena, gure zirkuitoa izan da oso do yourself zeakoa, eta diskografikekin ere egondia tirabirak, esan zako burrela, eta orduan, igual egon da diskrepantzia bat bestearen artean zentzu horretan, baino
Baina bai, guk, ez dakit, hasiera baten ez genuen, esan ezer planifikatua izan, pues bueno, sartuko gera honekin, gure helburua da honekin hastea, baina bueno, egia da, bidean aurrera zoazen enean, konturatzen zea askotan, pues talde batean egoteak lan asko dakarrela. Eta ez dela bakarrik ensaiatzea eta kontzertua jotzea. Osea, egunerokotasunean, pues azkazu 2000 lan, 2000 ardura, 2000 historia egiteko, eta zaude egunero, literalmente egunero, lanean, horregatik. Eta orduan, pues horrelako agentziek, pues askotan egiten dizutena da, pues lanak endo. Eta pues kentzen dizute papeleoa, kentzen dizute zea, eta gainera, pues bueno, pues depende zure helburuak zeintzuk dian edo zein dian zure gogoak, pues agian errestu diezazuke pues jotzea ez dakinun, edo jotzea ez dakizinekin, orduan, bueno, hor ere zuk baloratu behar dezu, zenbateraino neurtu nahi dezun zure diskografikalarekin daukazun harremana. Gure kasua meintzat, bueno, guk sartu ginean gu HFM-en gaude, eta sartu ginean beraiekin, garbi esan genien, bueno, zeintzian gure nahiak, zeintzian gure beharrak, eta horiek errespetatu egin beharko zituztela, eta pues hori, egun batean gaudela gaztetxe batean jotzen egun pertsonentzat, eta hurrengo egunean, pues, Santaran, jo que se, pues, edakit, hurra. Uste dut askotan behartuta sentidute garela, igual, diskografiko batera jotie edo managementeko zera batera jotie, diskografikatan gehien bat diru ebior dugulako, abestizek egiteko, abestizek diru pilo kostaten grabatutie, eta guk esteko golan, edo ez dakizen bat diska egiteko, orduan, behar sentsazio hori badekogu, diskografika banku bat izelako guri dirua izten, gero errekuperangoa dabe, eta gero eurek bai emototxue, marketinga batzuta. Eta bakotzak egiten deulana, hobeto txarrau, holanda. Baina uste horregaz jolastuten da, bela, eta hori penie dela, eukingo agendun denak banku baite txien, eskendun beharrik eukingo igual. Hau negozioa da, osea, hilkelo, ukatzen dunak ez daki, osea, sin más. Bai. Bale, eingo gu salto pixkat, ia zuentzako adibidez zer izango litzaken arrakasti, galdetza, edo bueno, zuen burutan, zuen musikataldiei begire, zuen proiektuei begire, zer da zuentzako arrakasta gorena heltzia, adibidez izango litzake? Hasiko naiz? Niretzat ja badakat nik arrakasta gorena. Zakit ondo gelditzen hau esatea, baina niretzat hola da. Ez zait lanik falta, sentitzen naiz baloratua, kontzientzia lasai dakat eta pakean sentitzen naiz gutxi gora bera. Eta niretzako hau da arrakasta, ez da zakitzea areto betetzea horrek ekarriko dian ansiedadeakin, ja jarri dut beste langa bat dela gehiago barrura behirako hau ere, beti behar dezu horrekaz, beti behar dezu publiko bat babestuko zaituna eta kontzertutara etorriko dana, ze bestela ez da sostengatzen proiektua, baina ni orain nago puntu politu batean kasu hortan. Zuek adibidez? Jonik, ez dakit hemen eta orain nire esperientziatik, baita ez, olatzek esaten bezala, ni superpozik nago nun gauden oantxe bertan, eta zentzu hortan iruditzen zait arrakastanei, guk indeunen musika bat eta geneukanen burun intentzio bat, ideia bat, burun ikustea jendeari hori iritsi zaiola, edo jendea hori ulertzen aidala, edo guk planteatu den modun, edo beste milioi bat modu ezberdinetan ere hoi bizitzen nahi diala, eta jendean ezakit, superkursi, jendean bizitzetan eragin bat eukitzea, bertetir egiten, hain garrantzitsu behanik, baina... Da, nire... Ez dakit, nire izpada ikasten psikologia, eta horreko bere irakasle batek daukate prebentzioan asignatura bat, eta diapositiba batzuk, playlist bat itea, suizidioaren prebentziorako musika oso garrantzitsua omen da, jendea animatzen, eta lehenengo abestia planteatzezuna salda badago. Pues esatezu, aizun, egitan hortako balio balin bau, exito, arrakasta, hau baino gehiago, ezakit. Ez da gizi, hori. Arrakastarekin lotuta, ez dakitzuen kasuan begiratzen dituzuen ikustaldiak, kontutan izaten dituzuen, ez hainbeste igual Instagrameko zenbakiak, baina bueno, Instagram diot, baina TikTok edo zer izan daiteke, hori oso kontuan izaten duzuen, marka moduan edo ez da igual hainbeste arrakastari begira, baina ikusle berriak lortze aldera, edo zuen ikusleen aurrean irudi bat emate aldera, galdera ez dakiz zein den. Ez, berez galdera bardine da. Berez galdera bardine da gauzira buelti moten gabezela.
ez? Osa, dinot, ze askotan esatugu, jo, barrakasti da, ez dakit, bierra eukitxi, nipozik egoti, horaz ja profesional, osa, bier profesionala izeti, baina dinot, gero numeroi behitzotze zue. Ze batzutan hori berrealidade bada, edo, bueno, ez dakit. Hori, numeroak, bai, numeroak. Bai. Nin nahi hau ez behitxuti egiz esan. Algo bizolarra arteste da. Ez tozu behitzen, Maren. Lan, ataten bagoa besti berri bet, gu baekogu Spotify for Artist. Eta horretan ikuste dozu lan, zuzenien, zelan igoten dizen zenbaki zeitan. Serio? Nahi hau ez ikusi, ez. Da ganea holan neurtutezu, zea besti joendan bestie baino beto, eta horren, eta nik ez dut gure pentseu, baina gero diskorfiketatu, bebitxu hau, holan joan zan hau da, eta analizi guzti hori, da, esan dugu mon, negozio bat da, ez da bakarrik artea, ze polita, orduan, nik nahi gotezet, gero etorten bai asti edana salduten eta eskemakaz, engo berba, baina nik pertsonalki lasaioteko eta burue lasaiokiteko, nahi hot, nire bolara joan. Ja. Guk, male begiratu barko genuke, noiz bait, ez? Espotiko ze, guk ez daukagu aukera hori. For Artisten eukiko zue. Ez que gu artiz gara, Gazteak gu edukiko for du. artiz gara. Baina ez que gure for artist ETV deuke. Guk ez dugu. Igual ez dizu esan. Baina guga euskerazko entzunela. Bai, atila. Ez ga, baina holan saltze gure buru. Ez, gure gainetik dago artxipielagoa podcasta, eh? Bale. Bai, hori esaten dute, jo no me lo creo, baina. Vale, a ver, orain, beste temazo bat, eta hemen busti nahi duzuen arte edo ez. Baina, bueno, nahi dugu hitz egin soldautaren kulturaz. Ze iritzi daukazu zuek, batez ere, ikusita adibidez, mito aroan pasadena, gatibuk egindakoak, berri txarrakek bere garaian egiten zuena, eta hori, ondo iruditzen zaizue, edo, bueno, nola ikusten duzue, gaur egun artista batzuek egiten dutena, hori, kriston zera estadioa hartu, eta hor kontzertua eskaini, 20.000 hori urtebete harina entradak, eta gero hori sold outaren markapean, esatea sold out egin dugu, eta hori guztia, eta beste fetxa bat atera dugu gaztiek, eta... Bigarren beka, hirugarren beka. Bueno, bai, a ber, ez dakit, eske hau temi hau nik ikusiot podcast diferentitan berbaitzen honi buruz, iritzixek, bueno, ez dakit zuek ze pentseo zuen, berez pentsetot lehenengu berritxarrak izazala hemen Euskal Herri zen, holan urte bete esaten, azken kontzertua da beken. Eta galdera ez dakit zein den, Berez exactamente. galderia komentetik. Soldautaren, bai, zera hori, ze uste duzu? Zebentxantzatzu zuei? Venga, Venga, Manes. Mikro altxazu. Justo, aste hontan, etorria endika errotenekoa egitea elkarrizketa, eta justo honen inguruan zen. Bueno, gaietako bat. Orduan, eskonke gure etzean daukagu bastante reciente. Zakit, nire iruditzen zaitena da, bueno, soldauta, soldatuaren movida guztia igual orain dago oso pilpilan eta horrela. Estadioak betetzearen kontua, ematen dugu oso gauza berria dela, baina nire ez iruditzen gauza berria da, nik esanet. Euskal Herrian urteak eta urteak dijoazte estadioak betetzen, soloke bete dituztenak ez dira euskaldunak izan. Eta etorri dela beti talde atzerritarrak, edo, bueno, Euskal Herriko taldeak ez dutenak euskaraz egiten, La Oreja de Van Gogh hemen egon da, bekak betetzen urteak eta inork ez du ezer esan. Orduan, kontua zer da, bueno, euskal kultura iritsi dela momentu batea, bueno, gaitasuna aukiduna, produkzio maila hortako ekitaldiak egin alizateko. Eta, bueno, jendeak erosei dura. Orduan ez dakit, nire iruditzen zait, produkzio maila oso altuko eta balio handiko gauzak egin diala zentzu horretan. Ez dakit, nire mitoa iruditzen zait, euskal kulturantzat mese egarria dela. Eta, bueno, eta gainera aldarri potente daudela bertan, eta bai jakin dutela horre norabidetzen modu batera proiektua, eta gainera, juten dala oso jendean hitza ikustera, eta seguramente horko jende batek ez baldin mazan manifa batean, aldarri batzuk ez dituen entzungo. Orduan, zentzu hortan bai ikustet positiboa. Ikusten diot arrisku bat, eta arriskua biratzen malin badezu zure taldea, demora guztian kontzertu handiak bakarrik egitea, ematen du ere, bakarrik hori dagoela, azkenan prentsak ere horri ematen dugu mogoiena, eta gero ere askotan jendea ere oitze balin bada bakarrik horta kontzertu handi horietara jutea, irudikatu ezak azkenean euskal kultura mugitzen dan, euskal kulturan murgildutako kontzertu bat ikusteko horrelako kontzertu batera bakarrik jumar dula, eta ez beste leku batera. Orduan,
talde moduan iruditzen zait kontuan eduki beharreko zerbait dela eta ez dela bakarrik mugatu behar kontzertu handiak egitera. Eta alternatu behar dela, guk mikro eta makro bereztu egun moduan, beraiek ere bereztu beharko luketela, Euskal Herrian bizi gehala, eta gainera gaur egun estadioak betetze dituzten talde horiek, betetze dituztela, behin ibilbidea seguruzki gaztetxetan hasi dutelako, edo hasi dutelako solo kalgut txikietan, eta hori gabe Euskal Herria eta Euskal Kultura hilda dagoela, orduan, hori. Bai. Ole! Ez que erantzun boro bi emozu. Bai, total, gero hemendik reel bat aterako dugu. Bai. Sí, hombre, no. Manage for Ni se os president. ocurra, benetan. Zuek ze pentseto zue? Nik bai uste publikoan aldetik ere horrek badula bigarren alde bat. Osa, nun ikustean argita garbi jendearen joera, jendea zertako erosi nahi ditun sarrera, jendeak zertan gastatzen dirua, osa, kulturan gastatzen den dirua, zer priorizatzen duen. Eta nik uste, dala, geroz eta zaiagoa areto txikik betetzea, eta ez nahi esan geroz eta erresagoa, baina geroz eta joera handigoa idala sortzen, areta handik betetzeko, eta irudi hor, emateula ebai publikoan aldetik edo, jendeak gaur egun ez du hainbeste nahi jun igual kontzertu batea, da gillo evento bat, da gillo eventoen kultura hoi, iruditzen zaitena alde batetik Manesek esan duna, ez baldin badeu bertako guztakin iten, kanpotik etortzean akite dute, eta berdin gaude. Baina aldi beren, jendeak ez baldin bada makroevento bat, ez baldin bada festival bat, ez baldin bada bek bat, como que ez daukala kasi motivazio hori sarrerak erosteko, eta areto txiki bat daukazun momentun, asko zaiagoa dela sarrerak saltzea, eta joera behintzat nire ustez da, geroz eta gehiago, ez? Orduan, esatezu, ostras, horren arteko ere, esan duna makro eta mikro arteko oreka hoi, ez bakarriku musikariok, ze guk gure erabakik hartzeiteu, eta alde uno bena ite daukaunakin, baino publikoan aldetik ere, ustet ez da, edo oreka hoi ez dakit nola gongo litzaken makro eta mikro artekoa. Beste txalo berot Malen txoriz, oso ondo erantzun du ere bai, oso ondo. Malentxo, aipatuzu jentik erabakitzen da bela diruzetan gaztau, zetan ez gaztau, sarreren presixoi dago kixonez? Osa, zentzu hortan? Claro, porque guk ez dakigu berez, diru hortan, zertan inbertitzen duten, ulertzen dugu produkzioan sekulako dirua behar dela, montajean, alokairuak, langile pila bat daudela horren atzean, eta keja asko entzun izan dira azken aldian, ez? 60 euro, ja, baina eske, hau ez da bakarrik montatzen, ez dakit. Galdera zintzen, Malen? Galderi da komentetako ia zebentxantzatzen sarrenen presixoan temi. Vale. Nik uste pixkat ingenua sonatuko etela, baina nire ustez peio reparaz ez da beraztu mitoaroakin, eta ez da berazten nahi. Nire ustez ez dakit kontzertu bakoitzen berreun da ez dakit zenbat pertsona zeuden lanen. Zaitiru itzen 60 euro, olako makroprodukzio bat dauzkan alderdi guztikin eske barbaria bat kostatzea, esan duen bezala lehen Marenek, disko bat abesti bat grabatzea, eske jendeak ustet ez daukala perspektiba ze garestia dan musikaitea. Zenbat balio dezake kanta bat egitea? 1000 inguru. Baizta? 1000? 1000 inguru. Eta bideoklipen sartu bat. Bideoklipe? Ja. Eso guztia. Joder, hostia. Vale, importantia orduan bebai olako kontu kargitziz. Egixe askotan igual erosto zule sarrera bat, da esado zule joe. 80 euro, Eta asko, soldatak, gutxi. igual honek estadizioak ikusten dugu, 60 euro, baina areto txiki baten 15 euro, balizo dabe sarrerak, eta hor lan talde bateko zu, nahiz eta talde txiki hauet izen, eta areto txiki baten egon, ez dakitzen baldan gile zure proiektuan lanien, eta jende guzti horrek soldata bateko, eta azkenen, nire kasu ninaz gitxen kobertan da bena bestik lasai hoteko birranien, ez da, baina, ustat jende jaztuta jakola, jende pilo dauela gure atzetik, eskarela bakarrika, zuek 60, edo gu, ez dakit, horratxien daugen guzti hori, nonok ordaindu bierda bela, eta naiz eta areto txiki beti zen estadio bat, hori da ordaintzen zauzena, eta bitxu, eskertzekoa da. Nere ustez, barkatu, baina hau betetzen zaigu batzutan ezkertiar aldarriekin eta gero garestia irutzen zaigu ordaintzea kontzertu bat, ez? Eta konkretuki mitoaroaz ari gehala, ni egon nintzen bigarrenean, eta
ikusi nunean irutu zitzaidan ia merkea, osea, ikusi nunean ze gastu zegoen hor, eta hasi Zitzen nintzenean eman bere buruan zemakiak egiten, osea, pentsatu nuen, wow, hemen ere, bai, imarko zituzten nahiko lan, jende guztioni ondo ordaintzeko. Eta guk nahi dugu ondo ordaintzea jendeari, baina gero ez dugu nahi guk ordaindu, osea, irutzen zait oso kontraesankorra, eta gainera kultura dagoen bezala egon da olako komentarioekin kontra egiten zaiola. Eta, bueno, ez dut ino horrentzun nire bizitzan kirol evento bateko prezioa kritikatzen, eta beti dia garestiagoak ez. Orduan irutzen zait super hipokrita eta zero ezkertiarra. Hori egitea. Adibidez, soldautaren zera hau, soldautaren zera hau, barkatu, makrokontzertuen zera hau, genero ikuspegi batetik adibidez, ikusi ditugun adibideak Euskal Herri batean, kasi denak mutilak, osea, izaro edo kenduta adibidez, izan dira apur bat gizonak, apur bat esaten den bezala, los que han soñado un poco a lo grande, ez? Osea, ez ditugu igual emakumeak ikusi, hori kriston estadioak betetzen, eta hori. Izan daiteke behar bada, hain zuzen, bakarrik direla gizonak los que sueñan un poco a lo grande edo... Bueno, guri bemugak jartze oskuezelako nik uste amestuteko. Nik ikusteot gizonen proiektu askotan mentalitate tiburón esaten dan. Eta hori lantalde guztizian pentseta da bardin, sky is the limit, eta nietzat gitzen ez neska izen da. Eta giro bardinean, bueno, lasai, eingo gu, Ja, bajale 4. Bai, nik hori ikusteot gure aldetik ameste... Zuen aldetik edo taldik bajatzen zaitu. Ez, eta ez bakarrik gure lantaldi, usteot orokorrien, Ordeko gune dana, eta ez bakarrik nire managerra ez da zentzu horretan, baina gugandik espero da, lasai neska, egingo zu, ze gaztiezaren, eta ninoaten zauz. Artista emergente. Bai, artista emergente eternamente, eta hori da purbet guretzat beti hori, egingo zu, eta gizonak ez, azikeratik dauz, egingo guau, eta egingo guestieta. Eta zu holan, bale, bueno, oso ondo. Esportenaz, baina gutezan, guzteko jatan neskantzat egora hori bardin ezetie. Baina pentsa duzu aukerak ez dizla bardinak emoten, bueno, pentsa duzue. Nire ustez, badago alde hori eta badago publikoaren aldea, nabarmena dela zenbakiak ikusten badituzu, eta ikusten badizu Spotify for Artist, adibidez, nire portzentai handi bat dira emakumeak ez, entzuten hautenak. Izaro kontatuzun, bere bekeko kontzertuko sarreren usteet zala, 180 emakumezkoak ziala. Eta estadistika horiek ditugun momentuan, eta jendeak perzibitzen gaitun momentu hortan nesken gauza bezala, hor behaiek dira ere kentzen dizkigutenak aukerak ez, eta kontatzen dugu askoz jende gutxiagokin, beti entzule gutxiago azkago, ez den nahi biktimana egin, osea, realitatea naiz espresatzen dan bezala, eta datuak dioten bezala. Orduan, guk aldego amestu baina, bueno, igual ametsu batean geldituko da. Beste restasun betekien mutilek, ze beti onda, ez dakit One Direction eta horrelako eskemakaz, eta egize da, niri jarraitxo aldo estiela, esango tolan, lau baboso, eta ez da behor dainduko zarrerien ni ikusteko, ni arpeize ikusteko. Baina neskak, usteot, badaukiela, ez dakit uste daz, neska gaztiek, holan zoratute, tipo bat ikustia gaitxe. Zerako amorrue, bakarrik, ze guapoa da, ez dakit, hori gai amorrue moteste, eta usteot, hori gizoneri, ez dakit, onura garriz egiteokola neskeri baino. Bai. Beste inobauko beste zer. Totalmente, o sea, a ver. Joder. Vale. Joder. Totalmente, o sea, es aquí. Poco más que añadir. Lol, vale. Atzenengun ikusine bane. Vale, a ver, gaiz, salto ingeu, eta jungoa pixkat musika generuta. Atzenengoz pentseot estori baten entzune bala kiliki, esaten, bueno, ez dakit kiliki dan, baina baton bati entzunotzen esaten euskal musika, ez dala genero bat, hartzo gule bat zen, euskal musika, ala! Niri gustate euskal musika. Eta bueno, ez dakit gai horretan be imaginetan euskal panorama musikalak gaur egun atzenen gurtitan behintzet, bueno, pauso asko moitxu zela, eta pilo bat genero urten dile, eta variedade itzela dukule momentu hontan, edo zelan ikustoz bezuek. Desde luego, o sea, euskal musika genero bat bezala sailkatzea barbaridade bat da. Osea, esan nahi zut. Ja, baina FNAC-en eta hola dago, Claro, claro. Nola, A día de hoy, FNAC-en hola da hola. Osea, musika dendetan eta plataformetan euskal musika genero bat da. Ai, ama baizena. Eta gauza bada jartzea euskal folk musika, okei. Baina euskal musika, esan nahi zut, hemen gaude adibide oso ona, osea, musika genero ezberdinak iteitegu kasi, bueno, 100% ez, baina esan nahi zut.
eta iruditzen zait Euskal Herrin, eta bereziki pandemiaz geroztik eta sartu dira ikaragarri estilo pila, sartua jende gazte pila bat, bueno, guere hor sartu ginen, musika estilo ezberdinak planteatzen, igual egia momentu baten etzala, igual sekulako genero aniztasuna euskeraz, baina momentu hori aspaldi pasa deula, eta euskal musika genero bat, no me jodas. Ez dakit ze gehiago esan. Nik esango nuke, evidentemente, ez da genero bat, eta horrela katalogatzea, nahiko kerra iruditzen zait. Baina hala ere ez nuke esango existitzen ezanik. Iruditzen zait existitzen dala. Eta igual ez da genero bat, baina bada komunitate bat. Eta horregatik gaude hemen lauok, ere esango nuke, orduan, badago hor zerbait. Ez dakit, ez da de repente inexistentea. Orduan, gero ere genero desberdinak batzen jundiara euskal musika hortara, hori totalmente positiboa iruditzen zait. Azkenean, uste ere generazio arrakala bat ere egondala zentzu hortan, eta hori positiboa dela euskal kulturantzat, euskerantzat, eta ongietorriak. Horrekin ez naiz gehiagiz hartuko, baina iruditzen zait... Sartu. Zeran bezu. Esan deten bezala, iruditzen bai generazio arrakala dagoela, adibidez pandemiatik geroztik, bai sartu dira hor, de repente musika talde eta musika estilo pila bat, eta gehitu dienak, euskal kultura, euskal musika ontara, eta oso positibo, eta askotan iruditzen zait, guk igual gure estotik prisma gora super itxitik ikusten dugulako, baina sentitzen dugu igual dagola ere gerra bat hor aita ama hiltzearekin eta ez dakit zentzu asko ikusten dioten horri. Eta gure partetik ere askotan jotzen dugula kritika errexera, en plan de ikuste dagoela bi estremoak hemen Euskal Herrian igual musika tradizionalagoa edo egin dugunak, eske orain egiten dana es una puta mierda. Eta orain berritzaileak esate dute, eske orain arte egin dana es una puta mierda. Putos calvos. Orduan es como que, bai, fiskat dala iruditzen zait pixka jarrera oso nerabea, dala askotan, bi sektore dauzkate gauza positiboak, eta ez dugu zertan gerran egon behar, eta uste gaina horrek mesede gutxi egiten diola gaur egun euskal kulturari. Orduan, ez dakit, iruditzen zait askotan dala ere, eske gu hobea geha, ez dakit. Sin más, komentatzea harren, Ni daukat Spotifyko playlist bat, euskal musika, borratuko dut, ez? Claro, nik ez dakit. Bai, ez, tipikoa da, baina bueno, de todo dago, horre? De todo. Bai, de repente Amaia ere bai, ez? Iruñakoa dela, ez? Baina por lo que sea, euskaraz, oraindik ez? Euskal musika zer dan be? Ja. Claro. Bai, a ber, ze dator orain? Bai, komertzialtasuna. Zerk bihurtzen du talde edo artista bat komertziala, edo? Eta bigarren galderi honaz lotute, Euskal Herrixen badaz talde komertzialak? Ez que vaya mierda galdera hau ez da ere. Ez da. Pentsatzeko dira, Komertziala Ez da, ze hau, nonos danok aitxetu izegu. Bai. Zer bihurtzen duen ez dakit zehazki, baina adibidez nire esperientzian eskakeitanen jotzen genunean, jende hasi izan gu komertzial deitzen, gure musika gaztean sonatzen hasi izan momentu hortan. Hori uste jendeak kanpotik jartzen dizunetik eta dela, igual guk baino gehiago. Eta hori bakizu saldu dute beraien burua, eta holako gauzak entzuten dituzu, zakit hori dan komertzializatzea. Komertziala izeti zer da? Gaztean entzuti, radixun entzuti, jente askok entzuti, disko asko saltzi, esaltzi, zer da komertziala izeti? Nik uste dela, irapaindegira joetie, eta non horren inguruen berbaitia, esatie, danak dakizela, nordan. Uste hori dela komertziala izeti, holan edon nor dakien nien. Nik uste hori dela. Gu komertziala gara, malen. Vale. Baina, izango litzake... Osea, mainstream, ez? Pixkat edo... Bai, mainstream hori da, bai. Mundu guztizek dakien nien. Zagit. Osea, famoso... 80 urteko Andra batek eta 6 urteko ume batek dakizen nien zer dan, mainstream. Benito Lertxundi komertziala da. Euneko eun. Claro. Baina adibidez, karo, hau lotuta egon daiteke, komertziala Euskal Herrian gehi Espainian, gehi Europa mundua, dena delakoa, adibidez, zuek nola ikusten duzue
adibidez, Spain, esan behar nuen, Espainian ezagunak izatearena, osea, edo hori pentsatzen duzuen zerbait da, adibidez, Bartzelonan jo nahi dut, ze publiko espainiarra ere nahi dut, edo Galizian jo nahi dut, ze bertako kulturarekin superlotuta nago dena Edo zuek, delakoa. adibidez, erroman eosari launtxe lentxua. Ez? Erroman, osea, esan nahi dut, nork ditzen dizuet Ja, hortik? ja, italiano Osea, ziaz. Baina hirugarren aldia da, Zer? Hirugarren aldia dela. Ah, bai. Bai. Osea, ez dakit, seguri gustatzen zaigu kanpora ateratzea, baina esperientzia moduan. Ja, Jo, ez da guai, zure taldearekin ateratzea, ez? Osea, bai. Eta erroman adibidez fanak dauzkazue? ez. Osea, baina, bai, en plan, orduan, nordoa zeinek ikusten. deitzen. Markinar bi hau Ez. Ikusi neban, markinar bi hau esela justo. Da esan Kontua, euskalduna gaude leku guztietan, baina. Ja. Ez. Baina ez, dukezu publiko italiano. Kontua da, akagu lagun bat, erromatarra ana, Luka. Luka, ez hautzet? Izen tipiko. Euskal Herri oso ez hautzeu, Zenbat urte Qué dauzka? fuerte. Erromatarra bada. eta euskera, Erroman euskeraz. Pasa kontaktua biraiteko. Iguala pentsa, es que de repente, imaginatuz Laurelarekin, en plan. Vale, barkatu. Ai, ze beroa. Vale, a ver. Esaten neuga. Bai, esaten ubikaina. neuga. Euskal Herri txikampo. Sekulo pentsau zue. Nahi gueuki publiko Euskal Herri txikampo? Bai, ez. Gai hortan neuga. Zuko latz? Ba, nik badaukat, harritzen naiz askotan, Atakerri zioin. egin parrela zai. Hori, harritzen hau batzutan ikusteak mundu mailan zenbat entzule dauzkadan, edo adibez Japoniara joatean bazegola jendea nire kantak zekizkina, laudia, edo Finlandian neska batek euskeraz oso ondo ikasizun eta nire kantak zekizkin. Osea, Finlandiara iritsi ginen momentuan eta lehen kontzertua eman genuen momentuan ikusi nun neska bat nire kantak kantatzen eta hor ja inunora. Eta hor ja ere esan nun arrakasta. Ja, es que heavy, Komertzialtasuna. Ya está. Heavy. Ez, osea, nire kasuan da pixka eta anekdotikoa. Bai uki eta aukera desente irteteko, Italian ere egon nintzen, Galizian ere bai, baina egia da, euskera hutsean abesten dudanez hori izan daitekeela muga handi bat igual komunikatze aldera. Osea, naiz eta kontzertua gustatu eta nire hautsa gustatu igual muga handi bat dagoela hor tarteko. Egia da nirikitan nagoela aukera guztitara jotzeko hemendik kanpo eta bar, baina ez dakit zenbatean jodagan zentzua ibiltzeak ateatzen pila bat eta fokua hor jartzen. Osea, nire kasuan, nire proiektua ikusten dut haintxe bertan nahiko honean zuzenduta dagoela. Agian etorkizunean, ez dakit, buelta pila bat eman ditzake, baina haintxe bertan bai sentitzen naiz hemen erosoena eta ez dakatolako ambizio ondirik mateatzeko. Baina hori, ongi etorriak dira aukera guztiak, eta gero Madrilera super gustora guten nahi jotzera, Bartzelonara bai, orduan, hori, buklean sartzen nahi naiz. Olatz, esazu Ondo. euskerian asuntu, hizkuntzian asuntu, pentseo zue hizkuntzik mugatzen dabela, laguntzen dabela, zentzu hortan, dinot, Euskal Herritxik kanpo urtetako, nik inglesez entzutut bai musiki erderaz bebai. Da ez nire hizkuntzak eta kaso askotan inglesa igual letran nafi jau behitzen. Baina, euskeriaz pasetan da hori edo ez? Ni Londresera joan ginenien aurton joten, dekoan oroitzapen argizena da, Londreseko jendia, dan hasi dela ingelesak, da euskeraz abestu gendu zan abestizek, gehien kantetan bi esan. Egiz da, ariketa bat indoa laurekaz, lan berotuteko, venga, gana batera, tal. Eta asko abestuten bien euskaraz, da bentsatot, oso aberesgarriz da, gero zeurein doaz berbetan eta galdetzen eta dola urte pilo, eta 13 urtegaz edo landatako herri baten joneban kalien bebai oran gitxarriegaz eta oporretan dauelez jende asko, munduko jende asko hurbiltzen zen hitz egitera, eta uste dut hori aberesgarriz dela, bastakit beste gauzatzuk ulertuteko, eta hori nik ez dut inoz ikusi euskararekiko, ez dakite, olakorik danak beti dause entzuteko prest, eta oso interesgarriz irututako jendieri beraz, zentzu horretan, uste dut guretzat eta eurentzat, aberesgarriz dela esperientzize. Badago jende konkreto bat esaten duena, gaizki iruditzen zaiola, adibidez, euskal artista batek euskaraz kantatzea zaparte ere, molestatu egiten diola erderaz ere kantatzen duenean. Osea, zer iritzi daukazue honen inguruan? A ber, jendea io zerrek molestatze dio. Aparte, hori da Osea, testigurua. minimoki publikon zaren momentutik, edo zer, osea, itezun edo zer hartu ezakete. Osea, ez dakit nire ustez,
zuri naturalki ateatze bat zaizu eta espresatzeko bide berdin iruditze bat zaizu euskera edo beste edo zein hizkuntza, bueno, zuk esango zu hobeto, zuk hizkuntza bat baino gehi biltzaituzu. Ni nire kasunen naiz bat ere txuku moldatzen gazteleraz espresatzeko, bueno, ikasten nahi naiz. Baina, ez luke ebkiko zentzurik, baina zuretzat zentzua bali mauka, zeatik ez da, oza, zeatik izan behar duguk erabakitze duguna beste pertsona batek zein dezaken da zerrez, dezakit. Nik hasik eran erderaz idazten ikesin eban, berbetan bai, baina bestizek idazten, niri euskara sorteta eta esan hasik eran, eta inglesez bai, inglesesko musika asko entzuten ebalako. Eta denporiegaz eta lana bihurtu zen momentuen, eta beste input ezberdinak ikusu zenien, eta zure bulegoa Madrilen dauen, eta ez dakizatzekin hor, hori da, purbete, zera, venga, nastu, ez dut inoz esaten euskeri albo batera izteko, edo beste ingelesa bai esazti, aparketako, ez dut aparkeko, baina. Zeba? Osa, diot, bueno, erreza edalako, ametik kanpo bizi basara ingeles eziten basu. Frantzin biziko banintz, ingelesa ondo ikusite bago, talde pilo bat dauz frantzesak eta barrakazat, bueno, Daft Punk ingeles ezitan, ez dakit. Ba, bueno, hemen ez da bela funtzionaten, hori da burbete leloa. Eta hori horraitzik, azkenien ez dakit, gero Bartzelonara bizitera joan nintzen ikesten, eta katalan ikesin eban, eta katalan zidazten hasi nintzen, nire mutila katalana da beragaz katalan ziteot. Gero frantzesez be asko gustatzen musikie, eta idatzi ez, hainbeste ondo ez dut berbetan, baina ez dakit, nire asko gustatzen hizkuntzak eta nahastuti edanietzat normalena. Ez bakar bat aukeratutien, naiz eta hemen nauen nien, evidentemente, familizegaz lagunekas eta danak euskera ziten dudala, Bartzelona noan nien, eta lehen ofizina baten lan iten eban, eta iten eban inglesez eta katalanez, horrek izalako gure publikoa. Jo, hizkuntza guzti horretan moldatuteko eta egoera desberdinetara moldatuteko kapazitate eukitien, nire ez dozte gauza txarrik irudituten, eta txarra izango zen, gure leku eta gure hizkuntza astuko bagendun. Hori, irutuko eta gaitan, seinarateko moduen esateko, zu esara mengue, tal. Baina ni esko zaztie, nik ez dakidala euskeraz berbarik iten, da, Gernikako euskera klaru dekot. Hori amorre moste, inoz ez todalako albo batera itzi, eta euskarazko musiki egin dut, eta ize da, harrera aldetik, askoz gatzago da izan dela niretzat. Euskarazko bide bat sortuti Euskal Herri zen, erderaz baino, ez dakit, estatu mailako festival nagusitan, joten egoteko, eta estenatoki garrantzitutan joten egoteko. Tamen askoz gizau koste. Parkatu Marene, geixa kosta batzule Euskal Herri zen euskeraz kanpun baino? Bai. Hemen holan, ez dakit, proiektu serizo da sendo bat sortutie, eta hori 13 urte hasi nintzen kontzertuek emoten eta bueltak emoten, eta on nino, nietzat, ustot, zaiena, hau dela, Euskal Herri ze, eta on nino aukerarik handizanak kanpon eukidoa ezala, eta holan da, orduan, zengot. Ez tengo erderaz, eta bakarrik ingo geuse bat, ez nik dena denaztuteot, eta postuteste, ez dakit, San festivalean, esenatoki principalean, gabeko 10etan, euskaraz kantetako aukeri eukitie, naiz eta, bai, erderaz indot be, bai, bitxu, hamen da, 20.000 pertsona euskera entzuten, da niri hori, tu, lasaitesun emoteste, eta amindut este, evidentemente, entzuti, izo ezara euskaldune, eta horretxik nagoen raiaten, zean morrosko emoteste. Bai, zure momentua da, Mare. Bai, hori da. Dana guztetaiat. Bueno, a ver, beste adibide bada bultzada BBC-n ipinibela, da euskeraz ipinibela bai, ez manez. Bai. A ver, hori da oasi bat, Kontatu hori. A ver, pues, Iggy Popek daka, bueno, ez dakitu hain daka, leheno bentsat zeukan astero programa bat BBC radion. Eta egiten du, hartzen du talde bat, eta talde horren inguruko eskribapen bat, eta gero abesti bat aukeratzen zuen talde horrena. Eta koinziditu genuen festival batean berekin, orduan, tipoak ezakin nola, bueno, jo que sé, seguramente bere maneierrak txibatuko zion, baina ez dakit. Pasazion gure taldearen izena, eta tipoak egin zuen gure deskribapen bat, jarri zuen gure abestia BBC-n. Qué fuerte. Bultzada, Brigada Loca. Gure izenak esan zeukutu duten gaina. Manes egaina. Manes egaina. Orduan, bai, oso kurioso izan zen, baina, konstiente gea hori ez dela realitatean isla, euskera kateak izten ditu, eta hori, gauza objektiboa da. Euskera zabesteagatik, leku askotan ez zaituzte ulertuko, orduan ez zaituzte dituko. Orduan, konstiente gea hortaz, orduan, bai, hori izan zen anekdota oso kurioso bat, baina bai. Erdera zabestuko bagenu, seguruenik, Estatu Espainiaran eukiko genuen oi hartzun gehiago, entzungo gintuzten gehiago,
aterako ginean seguramente atzerrira, bueno, igual gehiago ez dakit, baina aterako ginean seguruenik pues, jendeak gehiago ikasiko zituen gure abestiak, eta hortaz kontziente gera, orduan gure autopolitikoa bat izan da, totalmente. Orduan, hori. Olatzuk ze iritze dukezu? Nire ustez, egia da olako mainstream eta komertzialtasunaren ate asko aldizkizula itxi euskerak, baina beste pila bat aldizkizu iriki baita ere, ze azkenan komentatu dugu, kanpoan ere balia handia ematen diotela Europako hizkuntz zarrena zakizera exotikoa biakatzen da, ez? Orduan, batzutan irutzen zait, ez dakit nola prestigioa exotikotasuna aldizula eman, eta ateak iriki uste batez ere hemen, dela Euskal Herrian, noski. Eta hori ez nuke pintatu nahi ere ez euskaraz kantatzea balitzu ezela etorkizuneko ateak istea, ze nik adibidez gazteraz kantatuko banu, seguraski ez nintzake hontaz biziko ez hemen, ez datu mailan ez ezer, osea, geldituko nintzake olako erdibide batean, ze Espainia mailan dabiltzan asko, dabiltza ni baino era askoz prekarioagoetan lanean, eta askotan hori ogibide bilakatu ezinik behin jarduna, bihar jun Malagara, zuela bitzen zera, ez? Granada, Malaga, ez dakit zer, Extremadura, ni nago hemendikan ordu betera dagoen leku batean, ez daukat apenas gasturik hoteletan eta olako gauzetan, denbora ere askoz ere gehiago inbertitu behar zaie irtera hoiei eta gastuare bai orduan. Segun ze ate irikita ze itxi, nire kasuan oaintxe bertan, eta horregatik esan dizuet, sentitzen naizela bain arrakasta txu eta bar, zentzu askotan ongizate bat dakagulako hemengo eszena lokal hontan, uste dut. Eske hori kontrako iritzi hori entzun iziot, eta izen da, igual ez dakize artistak bere egunerokotasunin ez da euskera ikitzen, eta musika da euskera zataten dau, erretzau edalako, panorama musikalin sartzi, Euskal Herrixen, arrakasta gehiago ukitzi, orduan, holan behizeleike? Ezakit, eske gero bakoitza jakingo du zer egiten duen eta zergatik da oso pertsonal autu hori, eta askotan agian entzun dezakegu pertsona bat euskaldun berria dana, euskaraz saiatu dana egiten eta artifizial aldizu sonatu kanpotik, eta hori ere gaizki irutzen zaizu, orduan, ezakit, nik uste hori oso pertsonala dela eta bakoitzaren barne koherentziaren menpe dagoen zerbait dela, orduan, ezakit norbaitek euskara aukeratu duen abesteko arrakasta eukitze horren. Eta ez dut uste hola funtzionatzen duenik, ez dut uste denik. Hau iten badezu, arrakasta eukiko zu. Ez da formula itxi bat arrakastaren ere ustez. Orduan, gauzak ez dut uste zentzuadanik horri begira bakarrik egitea. Orain apur bat, artista eta taldeen etika eta kontraesanen inguruan hitz egiteko, nolakoa izaten da, artista moduan, zure baloreak, zure etika izan, eta merkatuan edo musika panoraman edo industrian pasatzen diren kontraesanak aurre egin behar izatea, adibidez, duela gutxi Spotifyekin pasa dena. Helburua ez da jakitea zuek Spotify utzi duzuen, edo ez, da jakitea alakoak nola kudeatzen dituzuen, eta euskal artista moduan zaila den alako gertaera bati aurre egitea, adibidez, ez? Pasa dena hori. Artista askok Spotify utzi dute, Israelen finantzaketa hortxe dagoelako, eta zuek nola bizi dituzue alakoak? Ulertzen dut ere bai, ez dela berdina talde txikia bazara, talde handia artista, jarraitzaile asko dituen artista bazara, ulertzen dut ere, ezin dela orokortu, baina, bakoitzak berea. Eta bakoitzak dauken egoeri daukela da bai. Bai, karo. Spotify jarraitzuko gule, imaginetan. Ez ez dago gure esku, tamente digo. Horregaitxe inot. Nik nire aldetik zentzu horretan, pentseta dute egin aldogune, artista txiki modun, hori uste da garelako nino, jendiari gonbidatutie beste plataforma batera joeti, hori da gukin aldogune, azkenien gure musikileko guztizetan dau, eta nik pertsonalki izteot oneri ordain duten, da joan zaitxese danak, hori da nik espero dana jendien gaitxik, eta guztetaiat artista handizek eta munduko handizek ganera ustea, horrek azkenin zabalduko da belako gure bidie gu eskolgeta gelditxuteko, bestela gu joten baga esan edertu agur, zarratu bat irteterako. Orduan, usteot artista handizek ez da bezala ez dakite
guk txiki modun askotan hartuten dugu zan arriskuek hartuten. Eta hor gitxuten garagu, ez dakit, eredu modun askotan, eta egite dugu noski, sinistuten dugun gauzatan sinistuten dugulako. Baina guk bakarrik egite dugu eta lauk egiten bagu bakarrik, ez dugu ez lortuten eta beldur asko dauz hortartien. Horton be, festival askok eukin dabe Israeleko zera KKR inbertsio fondue eta artista asko, ez dabe kantzeleu, batzuk esaten dabe eska ordainduen bierne ban, eta hori da, kontratuetan ordainduen bida, zeiteo, zertu daite, orduan, usteot, zengo gendun danak, ez dakit, aukera zuzen hartu. Eta usteot hori iten dugule txikizek handizek baino. Eta orduan esperot horrek beste bide bat irekitie danak egoteko leku bardinen eta gauzak benetan aldatuteko. Usteot musikiek eta arteak eta lan honek dekona badala, ez dakit, burueri bueltak emoteko eta jendieri hausnartuteko tarte bat emoteko txagu. Eta danok ados jarriko bagina eta danok ingo bagendun sozer, seguruenik egiten dugu zen gauzak, baina askoz gauza politxabik lortuko gendu zen, eta ez dakit mundue, baina egoera asko aldatuko gendu zen. Orduan, ustot argizek izen bergarela gu pertsonai publiko modun edo proiektu baten modun, eta espero gauza horrek normaltasun bat izetie eta ez excepzio. Ez dakit, danak kompromesu handiz eukiten bagu birtizen gauzekaz, gauzak lortuko gu, hori da, nik uste dana. Beste reel bat hemendik. Vale. Nik horri gehitzeko, esango nuke, ados, esan dezunarekin, eta adibidez Spotifyren historiarekin, eta horrela guk, adibidez, komentatu dugu taldean, eta horrela, eta zergatik ez goaz Spotify-ti, no seke. Baina askotan, iruten zait, adibidez, kasu hontan bezala, Palestinan gertatzen ari dela, da, zerbait izugarria, eta Israel da monstro bat. Eta ez gara konstiente ere, gure gizartean zenbateraino agon presente, bai ekonomikoki, armamentistikoki, eta hori guztia. Orduan, igual, kasu hontan bai fokalizatu da asko Spotifyren gan, baina niri behintzat personalki harritu diana da, adibidez, Googleekin dauzka ere kriston akordioak, eta Googleek finantzatu du Israelgo armada 2023-tik kriston milionadak ematen. Eta horrena ez da zeratera, eta YouTube Googleena da, Metak ere eukiditu kriston harremanak eta WhatsApp eta Instagramari inguruan ez da ezerratera, orduan, pixka harrituit, de repente hor bakarri fokalizatzeaz, eske, azte bali magera horrela, eske ez da inor salbatzen. Osea, inor salbatzen. Orduan, hor ere, ala ere irutzen zait, garrantzitsua dela, igual taldeetan, horrelako gauza pasatzen denean, beti hitz egin, eta ostra, pues, busti behar da, eta punto. Eta hori, eta gero zuk esan dezuna. Hemen garrantzitsua dana da, hemen boterea dukan jendeak, hoiek diala benetan busti beharko liratekenak. Osea, hola Salvador horri gaeloko Instagrametik piratzeak, pues Instagrami, Gehiago esango ni piratu nintzen Ixatik, Elon Muskek egin zunean agur hori, eta sentitzen naiz bakarrik geratu naizela. Seguro negarrez tegoela Elon Musk horre. Mudantza kolektiboa. Ezan gertatu. Bai. Eta, zentzu hortan di, Spotify zorratuko diona da, Zetangana edo Rosalia piratzea hortik. Ni eso, Bueno, baina talde txiki askok egingo balute, joder. Aldi berean atera zan Rosalia, ez dakit gogoratzen zerate, baina diseinatzaile batek esan zuen, beratzala guzti, eta berak esan zuena zan, jungora, eta klaro, guretzat Rosalia da gora jutea, ez? Eta igual hasi berrien taldearen zait, igual gugera gora jutea, ez dakit. Rosalia dauka bere boteretxoa. Eta bera baino gora unor, oza, dinot. Hombre, Taylor Swift. Ja, bueno, bai. Hain humila ezin da izan. Baina mendik bai, deialdize, ustot boikotak funtzionaten da bela, aldogun neurrizen egin, dan astogu ondoengo, baina boikot Israel aldogun guztizen, ze lortuten dugu geusek, eta naiz eta danan perfektu ezin dugule egin eta inguratute gauzela, aldogun guztizen boikot Israel. Hori da. Bai, hori garrantzitsua da, osea, jakitea hemendik sentitzen dugu ezin dugula ezer egin eta beti daudela gauzakiteko eta oso guztia garrantzitsua direla, baina pixkat zentzuz, ez da zuk esaten zenuna neukanik ere buruan, esaten hon. Eta zeatik orain
Spotifyrekin olako fijazioa eta ikusten zaituzte denok jaietan kalimotxoa edaten, ez? Esaten hon, ze aida pasatzen, zegatik bapatean Spotify da hemen munduko kerrena eta beste guztia ez. Orduan, zakit, irutu zait, berriz ere, artistoi eskatzen zaigula igual asko eta liberean gero bueltan zakit gizartean ez dudala nik bintzat ikusi eta horrek pixkat pena ematen didala, baina bai, zuko esan dezuna, dena garrantzitsua da. Baita, igual, balio ezakela igual jendeak kontzientziatzeko, ez? Igual bestea jendea etxan enteatuko. Ja. Bueno, funtzio hori bete ezake. Baino, zenbateraino ari zea ere pelota gure teiatuan jartzen denbora guztian. Ezakit, horren neurtu barreko zerbait da, ezakit. Claro, nik uste seinalatzeak eta ez, pixkat olakotan batzutan gertatzeana, seinalatzea eta kasi exigitzea olako akzio bat itea nun guk, ni pintzamos ni cortamos, eta zentzu hortan ere, responsabilidade individualen apelatzea Palestinan gertatzen ari dan mailako sarraski bat berez exigitu beharko litzaieken exigitu ordez, ez? Orduan esatezu, ostras, alde batetik oso beharrezkoa da neurrik hartzea eta guk aldeun einen horri eragitea aldeun modu positiboenan eta bereziki kontzientzia zabaltzea eta ezakit sare sozialen bitartez, kontzertuen bitartez, plataformak benetan aprobetxatzea, baina beste aldetik movida de exigitu, de seinalatu eta iruditzen zait ere ez goazela inoa, ze efektibamente jartze du fokoa gauza baten, nun beste milioi bat dauden aldi beren gertatzen nahi dianak eta berdin dianak oso grabek, orduan, ez dakit, nik uste aldeun nahi deula. Eta ja pixkat, ja amaitzeko, pixkanaka amairarutz hurbiltzen, nahi genduna eta bebai, kanpo komunikazioan kontu. Zuek artistak izen da, imaginetana, polemik ez gain, kanpora begire komunikazioa daukezuela zuen entzulikin, instituzio diferentikin, egon izen di polemikak azkenengo ikusi gendun maren eta olatzuek, eukizen duela Bilboko jaixetan, gero ikusi gu, brigadeloko keukidabela aspeitxiko zezenketena. A ber, hori zai viral, igual manes azaldu bat. Ja, explika. Vale, eta oraingoaz Bilboko zera hortara, baina Brigade Toro edo ze cosa dago. Brigade Toro. Es que... sin más, da, chorrada, da, Ja, baina atera nahi genuen. Oso, surrealista, ez dakit, igandean de repente, ginen ordenak etxean, eta bidala izaguten kaptura bat, pues emakume batek igozula azpeitiko festetako zezeren torturatzailea gu ginala. Baina eske fotoa zen, zuen taldeko foto bat zein eta jartzen zuen. Jartzen zuen, gazteleraz, festa hauetan, pues egon gira zezena gurtero bezala ezakize, eta hau da torturatzaileen argazkia eta gu postak horrela. Eta torero outfit, zuen arpeixekin. Ez? Ez, hori gukein. Brigadelokon mejoresen. Eta sin más, flipatzen egon gehatu ginean, eta parpixikatik genuen, eta ego genuen horreteko baina. Claro, es que alakoetara, ere... kontua, igozutela, jo genuen azpeitin plazan, eta baterako zan azpeitiko folletoan, festetakoan, eta emakume horrek hartuko zuen, eta esango zuen, pues hau egia, pues taka. Oi ama. Torero arpeixe dukezue. Oi ama. Bueno, eta, hau, tipo, bromilla moduan atera nahi genuen, pues porque berez ez dauka trascendentzia gehiago honek, sin más, porque Facebookeko zera bat da, baina agia da zuen kasuan Olatzetamaren neskak sekulako aliatu zela, batez ere, askotan ere, edabideen artean dagoela kriston profesionaltasun falta, argi ikusi zen, eta hau, nire iritzia da, zuk malen, badakit berdin pentsatzen duzula, nola jokatu alako profesionaltasun ezaren aurrean? Zuek artista moduan, porque, karo, zuek ere irudi bat ere gorde behar duzu. Zu, adibidez, Olatz moduan ezin zara agertu, esango dut el correo, baina, sin más, adibide bat da. El correoren aurrean eta esan, tío, de qué vais, hori azteko, espainolez, por cierto, igual ez dute euskeraz ulertzen, baina, barkatu broma da. Bueno, ez da broma, toma por culo. Hori, sin más, nola jokatzen duzu zuek honen aurrean edo? Esan nahiot, ez tala bakarrik artistentzako txarrau, kasetarixo ibekaltean dixeitxo eskuela fake newsek zegero, sinezgarritxasune galtzau, eta gero ja, esaten dan ezer, ez da sinezten. Ja, total. Nahi noan esan bebai. Baina, jarraitxu erantzuten.
Hombre, niretzako supermingarria izan da, prozesu guztia eta ikustea zuk esan dezuena ez dela errespetatu kazetaritzako etikarik inun. Eta orduan, nik ezakit nola zein dan bidea babesteko horren aurrean, nik ezakat hor konturatzen zea benetan zeinek dakan boterea, ez? Orduan, nik ezakit zein dan formula. Norbete baldin badaka, azaldezala, nik ezakit zein dan. Aldi berean nire formula bada, ni egotea nire egia, nire objetibotasun hortan eta nik bizituan gauzetan edo, ziur, ni ez naizela, zakit, nire kasuan ni nire egean eta pakean egoteko era dela egia esatea, koherentea izatea eta hori dena baino aldi berean impotentzia handia bai sentitu dudala horren aurrean. Baita ganera ustot guk hasi baino lehen eta ez dakit lehenengo gauza izan zen, beherapenan albizti, ez da, baina horren inguruen gertatutako guztize azaldu guri zen gendun. Eta 3 pertsona izan da, eta hor sortu alzan nazte borrastigaz, guri zen gendun izan zen, komunikatu bakar batein, dana ondo, garbi eta simple azaltzeko, eta inolako arazorik ez egoteko, batek esateko A, B, eta bertan zegoen batek esateko I, eta holan, ez da, orduan dana argi gelditxuteko. Eta alan dabe, gero, beste bat urtetan da, mikrofono bategaz, gure komunikatue guzurrezala ez, eta ez dakit, interpretazio emoten, eta 5 minututara, telebistan batien guk esan dako guztize guzurrezan. Da guri hori, min asko sentiu zen dugu, mintute egon dalako egun horretatik, eta bizi izan dugune, ez dakit, gu normalin ez gauz, eta mora guztizen holan albiztietan, eta batien, danazien mesuek, danazien iruzkinek, eta jendie euren iritzez emoten, eta oso egoera zaila izen da, eta horrek espan lagundu bapez, eta orduan, beste komunikatu bat ingen mobide salduteko, baina, urrengo gunien, haun bat etxera joan nintzen, zabaldun eman el correo, precisamente, eta hor, zegoen, se negaron a tocar, da zen eban, ahí ba, ze guapo, orduan, zein gure egia, ustote galduintzala hor bidien, eta bidietan. Artista moduan, zuek betatu egiten dituzu medioak, en plan, alakoak gertatu eta gero distantzia edo markatzen duzue, hainbat mediorekin edo kazetarirekin edo dena delakoa? Aprobetxatuko edo kontatzeko, zenik ez mediorik betatzen, baino deian elkarrizketa bat egin nuen kazetari batekin, eta elkarrizketa batera zen uste dut justo hori Bilboko kontzertuaren nahiko parezegon, baino pixkat beranduago. Lehenengo atera intzan, elkarrizketa, demagun abuztuak 16an zan kontzertua, demagun abuztuak asmatzen nahi zau, baina demagun 20an, eta gero publikatzea jo nintzenean, ordurako jaken duin zuten elkarrizketa, eta ez da inoiz gehiago agertu, eta ez diate azalpenik eman. Orduan, zeinek betatzen du zein, ezakit. Baina dinot, zuepe gerora imaginetan aukiko zuela, eta aukeratzo zuela, bai elkarrezketi edabide honi bai, honi ez, albiztik ezinko zuez erabaki, baina imaginetan zuepe erabakiko zuela honeta bai, honeta ez. Hori beha politikoki dauzelako burbet, ez da banatute orduan bakizu nogaz egin da nogaz ez, eta horretan aritzen gara ustote argituteko, ez dakit, interekonomia ditxute bazten az juengo. Horrek argideko guzenak, ez da. Baina bestean, ez dakit, sentsazio emoten deu, gu garela azkenien garrantzik itzien geneukana zentzu horretan, zebitzu, bai aztu gure, zabatute hot zure elkarrizketa azkenien, gu gara, ez dakit, panpinek eta guaz prostuten dabe, gure daben modu, gure dabenien gauz eurekaz eta gure dabenien kontra. Orduan gu segin aldogun, egiz eroen eurretik eta, gero bako txakiti gure dabena. Bai, ere kasuan ez azkat komunikabide batzuk betatuta, aldi berean hori ez direlako batzuk konkretuki nire gana etorriko inoiz, usteet, zorionez. Baina gero, ezakit, hemen inguruan dauden komunikabide ekiko, ezakit, usteet horren atzean pertsona daudela, bakoitzak funtzionatzen duela bere eran, eta ezakit, nire naiz sentitzen hain zera esateko, zu ez, zu bai. Orokorren elkarrizketak usteet orokorren ematen ditugula, ez, guztien, ezakit, nik usteet ez dira dola inori esan, ez ez. Gurera bentzela eurok etorri zarie, zu etorriko za?
Baina guri Idale, ez dozkue, idale. haitzi. Argi geratu ez bazen. Aprobetxauko esateko gurera, batzuk etortzen dile, beste batzuk ez da bela nahi izeten. Bai, nork ez du, Jo, bai. haitzi batek igual ez. Esan. Alabazen motozku ez. Ja, baina ezin dutelako. Esan zenuten bertsolariek esate izuetela ez. Bai, eske bakizu bertsolariak oso misteriotsuak dira, ezin dute haien bizitza kontat. Beste batzuk bezaten da benak ezetz. Artistak, bai, ez Artistak? dutela nahi. Artistak igual, bueno, bai. Si privilegio bada, gurera tortzea. Jo. Anda guapa. Ja, Ez broma da. No me lo creo, hainbeste. Baina, Bueno. sin más, bai. Bueno, Jungoa berez, ez? bai, nik behitu malen, galdetu nahi nien, batetik ia zerbait esateko esan nahi duzuen, ola elkarrizketa edo Ondorio ingurua ostatzeko izteko. igual. Bai. Eta gero ere bai, ikusleren batek, nahiko balu galderaren bat bota, osea, ez daitezela hogei izan, baina no creo, Mikrofonu pasada, hogei listo. izango direnik. Así que, Juan pentsatzen zuek, eta isteko, bueno, igual ez duzu ezer esaten. Ondorio ostatzeko ezer baukezue. Zarratzeko, ja. Mikro, makro. Bai, beitu, nik esango dizuet, ni pertsonalki nago super eskertuta, aipatu dugu, podcastean egon zaretela, Zumaren ere etorriko zarela, super eskertuta, ze... Ja, Hori uste ez duzula aipatu, Esan behar eh? dut, claro, eske bestela. Bai, super eskertuta, ze, bueno, beti artistak etortzen zarete, super irekita, super prest, ez behin, igual bitan, hirutan artistak diot, eta hortxe ere sartzen dira aktoreak, Aitziber Garmende igual etorri daia 7 aldiz, eta spoilerra egingo dut, beste behin Zortzigarren ez etorriko da, dator. vale? Osea, eske oso jebia da, eta guretzako da kriston privilegioa, eta gero ere batez ere uste dut, bestetik, gaztea irratia bezalako euskarri batek, bueno, pues, zuei ere laguntza ematen dizuetela, bueno, laguntza edo babesa bai behintzat, eta hartu eman hori iruditzen zait superpolita, ze, joder, azkenean guk daukagu jende pila bat ezagutzeko privilegioa, zuek nola egiten duzuen lan jakiteko privilegioa, zuek pertsonalki ere ezagutzekoa, eta hori da superguaia, tia, bai. Hombre, egia da kobratzen dugula, lan honorengatik, Hombre, claro, baina bueno, osea diot, hala ere, pertsonalean superguaia da, eta super eskertuta zuekin horregatik, bai? Bai, egixe da gainera, askotan musikarixek ikuste zaitxuguela hor kontzertutan zuen musiki, zuen zuen alde profesional hori, baina gero gurera etorri eta pertsonalki ezautzik, gutzako badala bai privilegio hori, eta gaur be musikian ingurune garela berbetan, baina gauzatxuk urten di, eta atzenin edozein ondorixo zuek pixkak gehitxoa ezautzeko balixo izeskuela bai. Bai, eta gu ere garela haien fanak, osea diot. Hombre garela. Claro, eske egia da, bai. Hori, Ez dakit bitxartin ezer pentsau zuen. baten batek galderatxoren bat, argiak piztuko dizkigute, Ojo. Jo, Bai. haitxetu biguaitzi, deuezela hor gure entzule Mitikoena. praimek, Oiek bai direla gure fanak. Ez que hor aurrin dazbi, benetan zabizeko Mikro edo makro? Eta Mikro, eurekin dabe mikro, benetan mikro. zabizeko kamiseti, oza ez gu? Bai. Eure diseinute benetan zabizeko kamiseti. Hendik akordatzen naiz, sin más eta ja bukatzen dugu, Baina limboko grabaketara etorri ziren bere aitarekin, eta aitak zeraman kamiseta jarrita. Osea, kuadro, bai. Bueno, Bai, eta Iñaki eskerrik asko, Bai, zueta super eskertuta, aietaz ere super eskertuta, eta zuen guztieta super eskertuta, ona ikustera etorri zaretelako, super pozik, malen. Eskerrak musikarixei, eskerrak ETV, Gaztea Irratia, musika bulegoa, tabakalera, zinearetoa. Mundu danei guztiari, mundu guztiei eskerrik asko. eskerrak emon. Bai. Eta zuei, hemen egotearen, eskerrik asko etortaren, Markina repetorri diraina hitzi. Haupa Markina, Aupa bale? Markina, xemein. Beti bezala. Txalo bero bat gure gonbidatuei etortzeagatik, super plazerra izan da, eta beste bat arte, mil esker, eta ondo izan. Eta haupa etxasu, ere bai. Eta ondo pasau. Eta listo.